Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur urriak 29, zaintzaren mundu eguna da. Nazio Batuen Batzar Nagusiak izendatu zuen egun hau. Pertsona guztien premiei erantzungo dieten sistema sendo eta inklusiboa lortzeak duen garrantziarengatik. Helburua da ordaindu gabeko zaintza lana baloratzea eta birbanatzea. Hein handi batean emakumen gain baitago. Eta horrez gain ordaindutako zaintza lana gizartearen ongizaterako funtsezkoa dela aitortzea. Nazio Batuen ikerketa baten arabera 259 milioi emakumek eta 132 milioi gizonek osatzen dute zaintzaren munduko lan indarra. Lo que me persigo son 2 años ya. Tú ya tienes 10, los 11 están camino. Eras de ojos cielo, de ojo azul marino. No sé qué te gusta, más si las carreras, naves espaciales o barcos de vela. Si vives tranquilo o vives con guerra, si ya te enamoras o sientes peleas, si sientes calor, lo sientes por dentro. Zaila da, zaintza definitza, forma ugari arbaitzizake, baina zorionez mugimendu feministak azken urtetan egindako lanari esker zaintzaren auzia erdiguneak jartzea lortu da. Ona iristeko erreferente ugari behar izan dira, beraz, aipa ditzagun. Gaurko egunez, 1930 jaio zen Niki de Saint-Pol, margolari, eskultore eta zinegile frantziarra, iraultzaile bat. Egia da, Niki de Saint-Poleren obra oso ezaguna egintzen 60ko hamarkadan, Shooting Paintings, Nanas edo Tarotaren lorategia proiektuarekin egintzen ezagun. Bere hitzetan, Simone de Beauvoirren bigarren sexua obra irakurri ondoren aldatu egintzen bere artea. 1966an artearen historiako emakume gorputzeko eskulturarik handiena egin zuen, on izenburua zuena. Estokolmeko Moderna Museten kokatu duzen sekretupean ekintza iraultzaile xamarra baitzen, egin zuen garaia kontuan hartuta. Beraz, jendearentzat ireki eta egun gutxira erakusketa itxi zuten. Como queda el cuerpo después de todo. Y más sabiendo que nunca fue su honor. Un pensamiento que no cabe en el lenguaje. La herencia que no se ha llevado el oleaje. Cómo queda el cuerpo después de todo. Beste emakume bat aipatu nahiko nuke Maria Abadia Egiztoi, frantziarre idazlea, presoen eskubideen defendatzailea eta ekintzaile feminista, 1837ko urriaren 29an gaurko egunez jaio zen. 20 urte zituela, Charles Abadia baxenafar politikariarekin ezkondu zen, eta hasieran Etxautz gazteluan Baigorrin bizi izan ziren. Urteak eman zituen, herrikoek leprosoen auzoa deitzen zioten uhartetxoa bizilegu garbi bihurtzen, eta Euskal Herrian interes handia zuen eta biztanleen bizitzari, ohiturei eta tradizioi buruzko historiak bildu zituen, bereziki Euskal emakumeari zegokion guztia. Gero Parisera joan zen bizitzera eta San Lazareko espetxea bizitzatzen zuen Andre talde baten kide bilakatu zen. Bertan bizitakoarekin 50 años de visites a San Lazare idatzi zuen. Presoak aipatuta 1972ko urriaren 29an, gaurko egunez, 7 preso errepublikarrek ihes egin zuten Irlandako Errepublikan kurrageko base militarreko presondegitik. Tunel bat zulatu zuten koilarak eta zizelak erabilita, eta bertatik patiora iritsita improvisatutako eskailera batekin kartzelako horma igo zuten. Iesaren aurreko asteetan, 7 haietako hainbat gose greban egon ziren preso politika baldintza onar ziezaieten eskatzeko.
Irlandako gobernua lotsagarri guzteaz gain, mugimendu errepublikanoarentzat propaganda ekintza oso indartsua izan zen. Going over the far-famed Kerry Mountains, I met with Captain Farrell and his money he was counting. I first produced me pistol and I then produced me rapier, saying stand and deliver, for you are a bold deceiver, mushering da-da-da-da. Whack fall the daddy-o, whack fall the daddy-o, there's whiskey in the jar. Eta gobernua lotsagarri guzteaz hitz egin da, gatibu zegoen gizon baten historia ipatu nahi dizuet. Gaurko egunez gertatu zena, 1986an. Egun hartan, Jose Luis Martín Prieto, Espainiar kazetari ezagunaren desagerpenak oihartzun handia sortu zuen. Kazetariak, agintariak, epaileak mobilizatu ziren, etaren bahiketa baten aurrean. Baina, bahiketa izan altzen? Kontua da Prieto etzela etxera itzuli eta ingurukoak larritu egin zirela. Luis del Olmoren ahots negartiak desagertzen misteriotsuaren berri eman zuen esklusiban, komunikabideetako pertsona nagusiak baituaren emazteari elkartasuna adieraztera joan zirenaren etxera, eta Jaime Mayor Oreja barne ministroa eta auzitegi nazionaleko zenbait epai ere iritsi ziren. Ordu batzuk geroago, aipatutako kazetaria bere etxetik gertu dagoen hotel batean agertu zen. Hotel hori arratsaldeko ordu bietan utzi zuen bere bila joan zen emakume batekin. Hau, auzolotxa. Se apareció lleno de vida y contento, diciéndole a todo el mundo, ¡hey! Se equivocaron de muerto, que líder que se formó, esto sí que es puro cuento. Su mujer ya no lo quiere, no quiere vivir como esto. No estaba muerto, estaba de parranda. No estaba muerto, estaba de parranda. Barkatuko diazude, baina parrandan zegoena Carlos Mazón ere izan zen. Urtebete da Valentziako erkidegoan 229 hildako utzi zituen tragediatik. Naiz eta duela urtebeteko urriaren 29ko lehen orduan iragarpen meteorologikoak euriten berri eman zuten, protokoloek huts egin zuten. Egun hartan, goizeko 10:00 larrialdi zerbitzuek ibilgailuetan harrapatutako lehen pertsonak erreskatatu zituzten. Esan bezala, goizeko lehen orduak ziren. Eta ordubete beranduago eguneko irudietako bat iritsi zitzaigun, Txibako Poio ibaiaren amildegiak gainezka egin zuen. Eta horrek gerora, Hortasut eskualdea urpean geratzea eragin zuen. 12 ordubietara ekaitzak okerrera egin zuen AMTek bideo bat argitaratu zuen muturreko arriskuaz ohartarazteko eta bitartean hainbat udalerritan telefono estaldura galdu zuten. Arratsaldean berriro ere gainezka egin zuen Poioko errekabideak eta uholdeak eragin zituen Paiportan, Pikainan, Sedabin eta Katarrojan. Milaka pertsona harrapatuta zeuden errepide eta merkataritza guneetan zubiak erortzen hasi ziren. Zer guztitan galdu zaite rima, nire geografia emozionalean, kale egin didatelean. Beste zu bat naiz, zure Azkenean bai, arratsaldeko 8 eta 12 minutuetan Generalitateak SMS bidez abisu eman zien bizilagunei kalera irten ez zitezen. Berandu egizen ordea, ordubete beranduago gutxi gora bera, 9:30 aldera Valentziako presidenteak lehenengo agerraldia egin zuen. Urrengo egunetan eskuzabaltasuna ikusgarria izan zen. Euskal Herritik ere hainbat zuhiltzaile polizia Bolondrez alde eta Norbanako Valentziara abiatu ziren altzutenarekin laguntzera. Azkenean 229 hildako eragin zituen Goidiak, naiz eta familia askoren ustetan heriotzak ez zituen egoera klimatikoak sortu. Generalitatearen lan kaskarrak baizik. Efemerideak aipatuta gaurko gonbidatuak ere aurkeztu beharko dizkizuegu entzuleok. Iker Iriartek beti bezala lerroburu mamitsua proposatu du. Hazkundearen aurka edo desazkundearen alde ikusiko dugu nola garatzen duen gaia.
Doinuetatik haratago tartea ere izango dugu, asteazkenero bezala, Gartxotun zain musikariaren eskutik. Eta kontutxo gehiago, lehen aipatu dugu, gaur munduaren amaiera badatorrela 3 Atlas kometa gerturatu da eguzkira. Eta orain, zede montre pasako da. Eta maite dutezak eta kezkak denok prest gaurko saiorako. Epa. Ba, entzule, okurriak 29 ditu gaur eta asteazkena da munduko azken eguna izango bada. Ere, guk bigarren kafea zuekin hartu nahi dugu. Ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bai, bigarren kafean. Zuekin entzuleok Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeiz Arandia, zer de zorpegi horrekin, egunon? Biarretako mina. Korrika bilizkin Baina zergatik daukat besoetan mina korrikaritu banaiz. Korrika ere besoak nekatu egiten dira. Bai, hainbeste. Bai. Ene. Tipi tapa, Ai. korrika. Entzuleok izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1057 du, goizak 10:20, urriak 29, gu 3 gara urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, ongi etorri bigarren kafean zarete bai, naiz irratian. Ba, goizeko 10:21 diren honetan, urrengo kantuarekin, abiatuko dugu gaurko bigarren kafea. Beste proposamenik ez baduzu ebintzat. Buruan zerbait daukazue, Goiuri? Nik Rosaliarena entzuneko nuke. Ara. Atzo, ez astelenean arratsaldeko 5 argitaratu zuen, eta egia da atzoko saioan ez genuela jarri, eta jarri nahiko nuke, eta zuen iritzia jakin. Gauza desango dizut. Bai, esaiozu. Apokalipsiaren soinu bandara izan liteke hau. Oso aproposa. Bai. Atlasaren kontu Bai. honekin. Nik uste nuen zera, Julen Alonsoren marketing kanpaina bat zela mundua bukatuko balitz kantatzen duelako, baina akaso kanpaina hau zerak Rosaliak berak sortu du, Baliteke. Rosalia gainera jarraitzaile asko dauzka, eta pentsatzen dut dirua ere desiente izango duela horrelako marketing kanpaina bat egiteko ino. This is Laizter Julen Alonsoren diska berria diote hemendik txatean, bai? Ba, gogoz gara, ura entzuteko. Nik egia esan Rosaliaren abesti honetan topatzen dute edertasunik. Momentu batzutan pixkate
metal sinfonikora edo eramaten nau. Eta bai, hartzen duen registro horretan, pixkat Nightwish taldeko esango dute. Tarjaturunen. Bai, tarjaturunen ekarri dit pixka gogora. Ez dut oraindik iruzkinik entzun benetan kantu lirikoaren inguruan dakien jendearen eskutik. Nik ez dakite paitzen teknikoki nola dagoen hau, ze puntutaraino dagoen prozesatuta, edo afinatuta, edo danakoa, baina iruditzen zait, gauza ederra egin duela, eta behintzat hautsi egin duela berriz ere, ez? Badagoela Rosaliaren beste episodio bat, hemen beste denboraldi berri bat, trama nolabait aldatu egin duen, ez? Bai, ez dakit diskoak gero nolakoa izango den, baina nik uste dut abesti honekin Rosaliak egin duena dala popa nahi duzue? Ba, ez, nik beste zerbait eskainiko dizuet une hauetan, eta bideoklipa izugarria da, musikariak zoragarriak dira, bere ahotsa, ez dakit noizbait entzun dugun, bere ahotsa hain agudoetara iristen, bueno, dena dago detaile guztiak daude neurtuta, eta gustora entzungo nuke, bera azaltzen pixkanaka zera guztiak. Abestiko eta bideoklipeko detaile guztiak. Ba, honekin hau esan nahi dut, eta letra honekin hau, eta hau zati hau alemaniera zabestu dut honengatik eta honengatik, beste zati hau ingelesez beste honengatik, bueno, gustora entzungo nuke, ez dakit iritsiko den hori, egin du aurreko bidiskoekin, oso azalpen luze eta zabalak eman ditu, eta espero dut oraingoarekin ere egitea. Nik esan dut Julen Alonsok mundua bukatuko balitz, ez mundua geldituko balitz. Antatzen du. Barduan, ja, txistea... Ez, baina, bueno, mundua geldituko da, ez? Atlas delako horrek gugana iritsi eta munduaren kontrol hartzen badu. Ez dakigo. Maitasuna usten denean, ametsak zapustean, bidean galtzen garenean, inorrez ikustean, nizuretzat zuniretzat, egun sentiak ametsak, mendigai urritxaz. Ba, maite duten tarteari ekingo diogu, Iker Iriartek bere poltsak eta bere trastuak eta bere urbotilak eta danak txukuntzen dituen bitarte horretan, eta eneko Iturberi eskatuko diot maite dutak. Gaur ere kamiseta eleganterekin, torrega da eneko, Nirvanaren kamiseta. Ni beti elegante. Bai, zapatia berriak gote zituen eta ezetz, baina duela gutxi ikarri dituela eta nik konturatu gabe. Bai, Luke doktoreak hartzen dueneko. Zein azure maite duta? Ba, bira, maite dut bat nekan, baino hain Rosaliaren gai esan dezuela bigarren maite dut badakat. Orduan, hortik hasiko naiz. Eta, bueno, Rosaliak komentatu du diskotikan diskoa, ba, beti soinu diferente bat edo berritzaile bat ekartzen dula, ezta? Ta badago baita beste talde bat, ba, hain disko berri bat atera behar duna martxoan uste dut, eta hori da Gorillaz. Gorillaz taldeak, eta beti ere iruditzen zait disko bakoitza atera behar duen bakoitzean gauza diferenteak eta gauza berriak egin behar ditula. Adibidez, oraingo diskorako bi abesti argitaratu ditu eta bi abestiak indiar musikarekin lotuta daude. Osa da, indiar musikan dago inspiratuta, aurreko diskoa zan pixkat pop elektronikoa, gero baita reggaea eta hip-hopa baitan astu ditu, izan da pixka bat, talde bat ez dana gehatzen nahi iruditzen zait. Gaina, atea dunaz abestitako bat, argentinar rapero batekin atea du, Truenorekin, eta ez dakit nahi, orain bapatean, indiar musikarekin nastea, hau da. Ez dakit, kurioso iritu zait, eta baita aipatzekoa. Gorillaz Britaniarra da, ezta? Bai, talde Britaniarra, talde virtuala edo, ez da inola deitu. Bi osatzen dute, musikariak eta marrazkilariak. Yo no sé qué va a pasar mañana, cuando atienda la luz que me llama. Mami, mi futuro me reclama, camino hacia la luz. Eta hause lehenengo maite duta, eta bigarrena maite dut egun asko lanean edo gauzak egiten pasatzen dituzunean, igande iritsi eta ezerrez egiten duzunean. Horietakoa zara, Bai.
Bale. Gaizkiro egiten zaizu? Bai, baina hau nere arazo izango da, izango da hiperproduktibitatea edo edo kontrakoa. Edo ez da zer, baina nik igandeak zukutu beharra sentitzen dut, eta orduan igandea etxean geratu edo lasai edo ezerrez egite hori, kosta egiten zait, baina men lekziorik ez, igual arazoan nire daukat eta ez duk. Ontan behintzat, beste batzutan borrokatuko nuke gehiago. Nik badut maite dut ez bat hola bapatean datorki dana, eta da, jendeak ze gaizki aparkatzen duen. Da gauza bat, berrikusi beharko genukena, gizarte bezala, Jende ateratzen da bizitzatik, eta badoa, eta gero kotxe aparkatu behar duen momentuan, baino. Bai. Ikusi dut gaur metro bateko distantzia espaloitik kotxera, Metro bat, Iaia beste kotxe alkabitzen zen, espaloia eta kotxearen artean. Bai. Baina gauza batzuk, eta zazpita, hamar da, mairu maniobra eta ez zinda. Aizu, behar du nabakoitzak? Ez. Behar dugu gidari funtzionalak izan. Aparkatzeko arazori balin badauzkagu, badaguna da ikasi. Ez? Bueno, eta ikasi nola egiten da? Eginan. Nire zalantzat ditut. Bai, eginan, baina noski. Errepide erdian autobusa oztopatuko baduzu erosketak egiten dituzun 2 orduetan. Gero kexetzen zara, nik ez dudalako kotxerik hartzen. Eske, zu bezalako epaiak baditut aloan. Barkatu, zeinekin gidatu duzu gehien zure bizitzan? Nire autoeskolako irakaslearekin. Eta ondoren? Zurekin. Osondo, esirik hori. Hori nire maite dut ez bat hola labur eta azal-azalean, igual beste maite dutik edo botako dizuet, baina zina zure maite dut, Goiuri? Nire maite duta. Nire maite duta da, bida, kontua da, ni egon nintzela duela 10 urte Kalifornian ikasten. Urte batzu dituzu da honeko, Bai. Arrituta nago, Facebookek garai hartako argazkiak gora hartzen dizkidanen. Facebook aipatu duzu, adin badaukazu, Jartzen duelako 10 years ago. Eta hor, pixkat. Orain gogoan dut Goiure Zeizarandiak esan zidanean, Facebooka Instagramen bakapa zela. Bai, horregatik. Eta hor niri agertzen zaizkidan argazkiak dira, bere garaian Instagrama egon nituenak. Baina, kontua da, 10 urte badirela, eta han, egin genuela lagun talde bat, baino, bizitzak aurrera egiten du, eta bakoitzak bere bidea egin du, eta batzuekin harreman estugoa daukat, eta beste eginez, eta noiz behinka izaten dugu besteen berri. Eta aurrekoan bidali nituen argazki batzuk esan ez, begira, egin genuen irteera hontatik 10 urte dira. Eta orduan aprobetxatu zuen beste pertsona batek, zer modu zaudete? Eta halako batean, lagun batek esan zuen bidei, hartan egondako lagun batek. Begira, ni duela hilabete 10 izan naiz. Eta pentsatu dut, ze guai, zenik emakume hau neskau jarraitzen dut sareetan, eta ez nekien, 10 izan zenik, eta dena, sekretupean eraman du, eta orain kontatu digu, baina, kontua da, neurri baten postu egin nahi zela, nik ume horren argazkirik, orain arte ikusi ez dudalako. Ze azken aldian, ikusten ari naiz, iaia ospitaleko minutuko jokaldia, erditzea, norbait erditzera doanean, argazki guztiak ospitalean bideoak, eta dena sareetan. Eta nere maite duta da, neska honek bere umearen jaiotza eraman duela, sekretupean ez, zegero kontatu egin dugu, galdetu izan bazen hotelenago zer moduz, kontatuko zuken. Bai, hori da. Baina sareetan ez duela zer jarri eta begira, postu naiz. Ni atzo pasaditzaidan soziedade gastronomikoan, elkartean, afaria nuen nire direktiba denarekin. Enago direktiban orain, ez gaude gu direktiban, baina, tarteka geratu behar, eta jubilatu geratu behar diut. Bueno, venga, vale, eta afarien genuen da. Earki, gaina jubilatuekin hori zoragarria da, ze iritsi eta afaria preste goten da, eta earkia faldu genuen. Eta topatu nuen, zure adinekoa den nire direktiba kide bat, edo antxe eserita, eta ni oso diskretoa izaten naiz, edo oso zurtziaz jokatu zalea naiz aurdunaldiekin. Behin nire lagun batek, nire aurrean, hanka sartu zuelako, norbaiti esaterakoan, zorionak. Oso gaizki. Non, zuhurtzia mugara. Baino,
tripontzi bat, ala eskuak tripontzian igurtzen, olako batean begiratu nezen, ni oso zuhurtzia, oso zurra izaten aiz gauzoekin baino. Zorionak, bai gizona, bi aste barru jaioko da, kriston tripontzio, ez zegoen zalantzarik, baina egon nintzen hori 2 minutu, bazpada isilik ontzaite baino begiratzen nun, ama esan barko dio zerbait, eta ze gauza, gurutzatuko ginen, baina igual harrapatunen 4 hilabeteko ordunaldian, ez zitzaiola gehiagin abaritzen arropakin edo, eta enegon konturatuta hartun zegonik, eta bat konturatu nintzen, iaia umea jaiota ikusten dut. Eta jarraitzen dugu, de manifesto entzuten, 7 minutu eta 19 segunduko kantua, neko? Bai, kantu luze dala, eta gaina, esango nuke, 2 kantu batean daudela naztuta da, momentu oso ezberdina dituena. Bai, hori da. Gorilaz, Trueno eta Proof. Bai, uste Proof esaten da, bai. Bai, uste Proof, bai. Hortxe, irurak. Iker Iriarte, egunon. Berdin. Zure maite dut agarbia daukazu. Bai. Bida, ez ziurtasunez esan digun. Zein da zure maite duta? Jakitea Ruperrek disko berri bat atera behar duela. Atera du, ez? Kantu bat, edo, atzo ikusi nun, telebistako notizietan edo, eta gira bat hasiko dula abuztuaren 7 uste dut, edo horrelako zerbait, eta sekulako poza edo hartu dut, bana izelako, hau ez da gaurko lokaztia, igualmente 15 egunerako utziko dugu, baino makro kontzertu, eventu, espektakulo, hain musikarekin ari zinetela, bete Topiken Anarik eta Eider Rodríguezek Boston izeneko emanaldi bat daukate, ikusiko dugu, zenba jende joaten dan bihar Topikera, eta ikusiko dugu urrengurteko ekainean, eustekin noiz dan, Samamesera zenba jende joaten dan. Baina, hasi aurretik ja lokaztia. Ez diot heldu naiz ez zutu egiten naiz, zure iritzi berekoa naiz, baina gainera uste dut odoltsuago bizi dudala, beraz, ez dakit, ala ere Ruperrek kantatzen du, denak duela bere sasoia disko berri honetan, eta entzungo dugu, zer dion. Lurra ikutu barik atzo bertan, gaur bertan, atzotik gaurkoan kaleratu du Ruperrek bere lan berria, eta azala ikusita soilik ere, edertasuna dario diskoni, oso Ruper da azala. Eta baita kantuak ere, denak du bere sasoia. Denak du bere sasoia, eguzkipeana, den guztia, dator bere orduana, sortzeko ordua eta hiltzekoa, ereiteko ordua eta biltzekoa, bilarazteko ordua eta sendatzekoa, ondatzeko ordua eta eraikitzekoa, denak du bere sasoia eguzkipean. Denak du bere sasoia eguzkipean, baina sasoiak aldatu eta amaituko ote diren zalantza ere piztu digu. Azken egunetan, gure lankide Imanol González Burrutxaga erabat tematuta dagoelako, Atlas delako, nik ez dakit oso ondo zer horrekin, eta giro apokaliptikoa hartu du munduak. Norbaitek sentitzen balin badu mundu amaieraren usain hori, pelikula gomendi bat egingo diogu, eta da Lars von Trierren Melankolia. Dute apokalipsia inork ez bezala kontatzen duela von Trierrek pelikula horretan, eta edertasun piktoriko
oso nabarmena duela, eta beraz, egun hauetan norbait giro horretan baldin badabil, gomendioa horrelaxe egingo diogu. Ikiri arte kezkauta dago mundua amaituko ote den horrekin? Igual, orain txenteratu zara Atlas delako honekin. Baina ez da mundua bukatuko, ez du inork hori esan. Imanolek esan zuen. Esan nahi nuen, ez duela zilegitasuna duen inork esan mundua amaituko dela, Imanolek esan zuen bai. Behira, badakit oso egoista dala, aita izan naizen arte, berdin zitzaidan, ni eta gero ze pasako zen munduarekin, esaten nun, ni ez nahi zidongo, eta munduak atzea baldima da, hor konpon. Orain aita izan berritan, edo aita izan da, bai kezkatzen hau munduaren etorkizunak, mundutarrenak, eta gaurko lokaztia pixka bat, horri tiraka ekarri dut. Azkundearen aurka, edo desazkundearen alde. Gauztak nola esaten diren ere, entzulegoaren, nolabait, interpelazio hori aldatu egiten da. Zerren aldea gozaudezu? Desazkundearen alde edo eta azkundearen kontra? Ez dakit, ez talako erresa, baina badaude gauza batzuk gutxienez, kuriosoak suertatzen zaizkidanak, eta abia puntua eman dit, aste honetan Donostian izan dugun anuntzio marabilloso horrek, nunbait Donostiara iritsi da munduko 3. superordenagailu kuantikoa. Eta berriro irakurri dut, entzun dut, munduan kokatuko duela honek Donostia, horrelako aurrerapenik gabe atzean geratuko ginatekeela. Ez dakidana da oso ondo, munduan kokatuko gaituen horrek ze esan nahi duen edo zerrote den munduan kokatzea. Kolokatzea zer dan, badaki kokatzea ez dakit, nik aukeran kolokatuta segita nahiago. Etorri zaitu jartzun bat, zaharrenak gogoratuko dira, Lemoizko zentral nuklearra egiten ari zirenean, eta azkenean egin gabe, eraikuntza eginda, baina martxan jarri gabe geratu zen, eta Xabier Artzailuz zenak mehatxu egin zuen esanaz, Euskal Herria edo Euskadi edo ez dakit, nola dituko zion berak, ez bazan energia atomikoan kokatzen azak bakarrik jango genituela. Zehazki esan zuen, comeremos berzas iluminados por velas, gaztelera Batuan. Eta Euskal Herria edo Euskadi, ez dakit, Albania bezalako lurralde isolatu bat bihurtuko zala Lemoizko zentral nuklearra martxan jarri ezean. Eta pixkat superordenagailu kuantikoak urduko jartzun noiek ekarri izkit burura. Nik Albaniako argi hori eskertuko nuke tarteka, hemen ordu aldaketaren ostean dugun iluntasun honetan, Albaniaren argia eskertuko nuke kandelarik gabe ere. Baina bai hori esan zuen, gerora HT-aren proiektuarekin berriro agertu ziren horrelako arzaiusen hitzoiek, ez? Ez da egite orduan azak edo azenarioak eta porruak uste dut ja txisteak egiten hasi ginela akaso, baina horre egon zen, ez? Abiadora handiko trenik gabe oso atzean geratuko ginelaren mehatxu hori eta atzean geratzen ari dena proiektua bera da, horri batean. Bai, dudik gabe. Lehenago ala ere ipatu nahi nuke Donostian pasadalako hau ere, orain dela pare bat aste goe uste deitu diotela, gastronomiopen ekosistem edo horrelako zerbait izango da, hori ere ingeles Batuan, jarri diote izena, Donostiko Basque Culinary Centerren egoitza edo unibertsitate edo eraikin berri hori. Donostiko metroaren obrei buruz nahiago dut gaur txanda pasa egin, bestela demorari ez digu emango, irratsaioa amaitzeko. Eta nire galdera da, munduan egotea, zer da? Donostiko alde zaharra parke tematiko bihurtzea, bertakoak bertan ezin bizial izatea, Realak Championsa
jokatzea horrela egon nahi aldegu munduan. Beraz, burutapen hoiek etorri zaizkit. Abiadura handiko trenera jun aurretik, inigo zidazu beste gauza batean sartzen. Orain dela 2 urte Frantziako turra hasi zan Bilbaon, atrebituko naiz esaten, eta 104 milioiko etekina sortu omen zuen País Baskoan. Suposatzen dut, berriro ere gai berera datoz, País Basko hori aipatuta, ez dakit, Euskaditaz ari ziren, edo Baskongadetaz, eta inbertsioa 12 milioikoa izan omen zen, beraz, 8, 9 bider etekin handiagoa lortu omen zen turra Euskal Herrian hasita. Nere galdera da. Zeinentzat izan da diru hori? Zertarako erabili da? Urdaibaiko Guggenheim berria egiteko herri bat dirutan neurtu behar aldegu. Euskal Herria, Donostia, Bilbo munduan kokatzeko premiarik daukagu. Badirudi, jende batentzat baietz, jende batek munduan kokatze hori, turistetan, Michelin izarretan, zementotan, rotondatan, horrela neurtzen dula, eta hori dala aurrerapena eta azkundea. Eta honekin bukatzeko, trenaren gaiari ere heldu nahi diot, eta Kutxabankeko presidente jaunak, el señor Anton Arriola Bonetak esan zuen, aurtengo martxoan, euskara traba izugarria zela kanpoko talentua ona erakartzeko. Ez du ala ematen, superordenagailu kuantikoa eta goe berria erakarri baldin baditugu, hainbesteko traba ez da izango, agian mesede, traba gehiago egingo balu. Puntua da, talentu erakartzeko zailtasuna dela dioten esaldi hoien atzetik dagoena dela euskara bera, traba ideologiko eta morale gertatzen zaiela. Baina euskarak trabarik suposatzen duela talentu ekartzeko izaten da beste trampa bat, batez ere erakartzeko zailtasuna sortzen duelako Espainiako talentuarentzat. Ingelesez datorren aditu kuantiko batentzat arazoa ez da izaten. Kontua da, espainol zentrismoarentzat ingeles talentua ez dela hain interesgarria. Espainiako talentuarentzat euskera dela arazo bat. Eta hor geratzen gara dena korapilatuta. Esaten dugunean, mediku batek ni salbatu behar banau, euskera jakitea ez da ezin da lehentasun izan. Ja, mediku horrek ingelesa soilik balin badaki ere ez dizu balio. Beraz esaldi hori dago eginda, espainol zentrismotik, eta ez talentu zentrismotik. Bueno, eta tartean Anton Arriolaren hitzoiek. Eta pixka gogoratzen digu, ez dakit hau etxenik ebera izan zen, ez? Garai batean egon zen esaldi oso ezagun bat, ez? Zintzela euskeraz fisika kuantikoa erakutsi, hemen kuantikoaren gironekin gabiltzala, eta norbaitek erantzun behar izan zuen, uste etxenik ebera izan zela, baina gero hori, ez dakit Arzaiusen blog batean ezote genuen irakurri, hortarako behartzen gauza bakarra zela euskara jakitea eta fisika kuantikoa jakitea, baina tira, hemen Kutxabankeko presidentearen zatere, ez da nahikoa euskara antza. Baina abiadura handiko trena aipatu duzu, beste lokazti bat. Nari itxuko zait gaur aserre, edo ez dakit, munduarekin nahiko moskeatuta edo natorrela. Lehengo azteko albistea izan dalako gure inguruan, ni orain Zaldibin bizi naiz eta Goierri alde hortan, 3. zundaketak egiten hastera dijoa zela, trenak Aralar gurutzatu ez dezan, eta oraindik ez dute erabaki, estazioa Ezkion izango den, Gasteizen izango den, eta bar. Iruditzen zait, ikaragarria, proiektua 2006an jarri zen martxan, Euskal Herrian, urrengo urtean 20 urte beteko dira, 2006an ziurrenik Ibarretxe izango zen lehendakari,
eta asmoa 2012rako amaitzea zen. Abiadura handiko trenaren proiektua. Hasierako kostua 4.200 milioikoa zen, eta gaur egun kalkulatzen da 9.000 milioitik gora kostako omen dela 2028rako bukatuta. Da, eske, bueno, jejeje, ez kar, egin barko nuke agia, baino ez dakit, grazia egiten dit. Inun ez dut irakurri, aritun ez behi da, inun ez dut entzun, inori isunik jarri diotenik, epaiketarik izan denik, nork hartu zituen erabaki hoiek, noiz, norengana joan da diru hori, Juantxeko txean etorrela aritu naiz Aldaba aldera, behira, sekulako zubi eder bat, tunel batekin eginda dago, eta hori eunen batean ziurrenik bide horri bezala aprobetxatzea edukiko dugu. Hori esaten dugu, ez delako lehenengo aldia, Euskal Herrian makro egitura eta makroinfrastruktura horietako bat bihurtzen dela horrelako abandonatutako espazioez. Egia esan nik ez dakit oso ondo askotan nola kudeatu haserrea, zezuk diozuna, bikoiztu egin da, baina eske bikoiztea, kafe batek euro bat balio, 2 euro balio izatea, bikoiztea da, 4.200 milioitik 9.000 milioietara bikoiztea zari gara, bikoiztu eta zozer gehiago, baina tartean 4.200 milioi eurota zari gara, eta zuk diozuna, nora joan da diru hori? Bai, eta lan hoien desbideraketak dira. Inork azalpenik mandu, inork ardurarik asumitu du bere gain, edo, ni autonomoa naiz. Fakturaren batean zerbait oker egiten baldin badet, nahi gabe, akatzen bat, bezean, zerdakinik, isuna jartzen didate eta ordaindu egiten dut. Zuena honea etortzeko kotxea aurrenengotik ondo aparkatu, ota jarri, denboraz pasatze baldima naiz, isuna jartzen didate eta ordaindu egiten dut. Otarena ere izan daiteke beste gai polit bat, beste lokazti baterako, otanekin ez dakit zer egingo nuke, baina Tolosako otarekin badakidalako zer egingo nukeen, baina Tolosatik Alegiarako bide horretan Bentaunditik pasatzera noanean, askotan oroitzen naiz irarki batekin, famatu izan zana bere garaian, ni ez naiz inozoa, onartzen du ni banaizela, eta agian hemen zaudeten besteren bat ere, ala izango zeratela, zeren egin duten egin ondoren, egiten ari direnak egin ondoren, gure diruarekin, eta inork ez du ardurarik asumitu, ez da isunik egon, inork ez du barkamenik eskatu, eta gehiago ausartuko naiz esaten, ia ahaztu eta guzti gintzaigu abiadura mundiko trenaren nola etzaigu ahaztuko ba? Oraingo 3. zundaketen gaia atera den arte, eta benetan odolak irakin egiten. Nola etzaigu ahaztuko, eta nola eraberean ez digu odola irakiten jarriko, 20 urte igaro dira, Hogei urte, milioika eta milioika diru bertan utzita, ze gainkoste horietan ez dugu inbertsiorik egin. Trenaren egitura bera sortzea inbertsio bat ote den eztabaida liteke, baina 4.200 milioi hoietatik 9.000 milioi hoietara doazen 5,8 milioi euro hoiek, hoiek ez dira inbertsio, hori diru galdua da. Eta diru galdu hori, galdu dugu, Osakidetza txikitzen joan garen bitartean, gure zerbitzu publikoan gutxitzen joan garen bitartean, beraz, normala da, odola irakiten sentitzea. Ero, gehi urte pasa direla. Eta jarraitzen dugu. Oraintxe, apostu bat egingo barko bazenute, eta hemen taberna atarian bagonde bezala, baina zuen ere esango dalizue bida, hemen dauzkezue, 10 euro apostu egiteko. Noiz uste duzue, abiadura handiko trena martxan izango dela Euskal Herriko, hegoaldearen, 3 lurraldeen, alegia, Euskal Autonomia Erkidegoaren, 3 hiriburuen artean. Nik ez dut hau ikusten 8 urte dara, Naiz eta saldu ari diren, eta badoa zen, zulatu eta kendu eta jarri eta.
gutxienez alegina jarriko balute gaur egun daukagun tren zerbitzua hobetzen, bestean baino gehiago, eta trenez ari garela eta grazia egin dit, transferentzia edo Eusko Jaurlaritzara etorri da tren zerbitzuarena, eta izen berria jarri diete orain aldirietako trenei, lotxu biterekin. Sekulako aurrera pausoa, eman dute izen aldatuta ez da. Bani baneukak izen hobe bat aldirietako trenarentzat, eta izango litzateke aldirian behingo trena. Adibide bat jarriko dizuet, lehen ostegunean pasazitzaidana, Tolosan nintzen afaltzen, kotxea itsasondonko tren geltokian neukan, iluntzean azkenengo trena hartu behar nuen, eta trena ordu bete baina gehiagoko atzerapenarekin etorri zen. Beraz, lotxu ditzatela hobeto gauzak, batez ere gure diruarekin egiten dituztenean. Besterik ez. Agorko bizuk dio besterik ez, baina azken hausnarketa bat ere utziko dio egiten, eguerdiko 11 gertu ditugun honetan, Iker Iriarteri agortu aurretik, Iker. Bai, desazkunde eta azkundearen gai honetan, iruditzen zait, zementuak agintzen duela, eraikinak agintzen duela, eraikitzeak, eta ez da posible gure alegin pasada. Rotonda bat egin, eta burrango urtean rotonda hori kendu egin dute, parkin moduko bat egiteko alboan, bestela estorbo egiten zuelako, ez da? Jode, hori lehenagotik ezin da jakin, kiroldegiarekin, berdin, kiroldegi bat egin ondoren, konturatu dira, estalpe bat falta zuela, eta handik urtebetera hasi dira, estalpe hori egiten. Eta iruditzen zait, horrelako gauzak, horrelako eraikinak diseinatu behar direnean, gutxienez ez dakit, 50 urterako perspektibarekin pentsatu behar liratekela gauzak. Horregatik diot, badirudi batzuk, arrakasta dirutan neurtzen dutela, datorren jende kopuruan, kantidadean, zementoan, obretan, eta gu bezalako gutxi batzuoi, ez dakit, iruditzen zaigu, arrakasta herri baten literaturaren mailan, zinean, hizkuntzan, kultur mugimenduan, elikaduran, zaharren bizi mailan, umen bizi mailan, kale bizitzan, transmisioan, parekidetasunean, eta abar luze batean segiko nuke, baina horretan neurtu behar genukela eta ez zementutan. Goizeko 10 eta 57 minutu ditugun honetan, Iker Iriarteren hausnarketa honekin, Iriarte bera agortu egingo dugu, Iker, eskerrik asko eta hurrengo lokaztira bitartean. Eskerrik asko zuei, ondo izan. Eta ze gauza edarrak gertatzen diren, Goiuri, Iker Iriartek gaur esan digula, bere maite duta zela, hain zuzen ere, Ruper Ordorikaren disko berria bazetorrela, eta hemen txegun dela postariak Elkar argitaletxearen gutuna ekarri digula, eta antxe Ruperren disko berri hori. Beraz, hau entzuten egingo ditugu urrengo minutu parea. Hau ez, hau bai. Erdibana Ruper Ordorikaren lan berritik, ezingo dugu diskoa erdibana egin, Iker Iriarterekin, baina tira, eskerrak emango dizkiogu bintzat gaur gurean izanagatik. Segituan informazioaren txanda izango dugu gurean, entzuleok, eta hortik aurrera, Gartxotun zain letonaren proposamen musikalak entzungo ditugu, Pascal Irigoyen dagoeneko gurean dugu eta soinu proba giroan murgilduko gara, haren xak izen bereko diskoa aletzen dugun bitartean. Beste inork ez dara ma, zuk
dakizun eran. Hainbeste denbora elkar ikusi gabe erretzera zigarroan erreko erdibana aspaldian bezala. Zean amua Starrian ondarra Berando ailegatu gara Ez da honetara Erraz egiten duzu Bere zain zaila dena Barrutik maitatzen duena. Hementxe gabiltza barrutik maitatzen duenari bueltaka Ruper Ordorikaren Lurra ikutu barik lan berri hau entzuten, erdibana kantu hori entzuten ari ginen, baina bagoaz entzuleok estudio zentraletara azken ordukoaren bila, hain zuzen ere, gure lankide Garazi Castaño bertan eta argi ekarriko digu azken ordua. Garazi Castaño, egunon? Egunon danori, Bilbora begira, azpimarratuko dugu lehen azken ordukoa, ELA sindikatuak Artxandako funikularreko zuzendaritzaren aurkako izapide legalak iragarri dituelako. Sindikatuak dio zuzendaritza justifikaziorik gabe uko egin diola, behin-behineko hainbat kontratu formalizatzeari. 30 langile dira, funikularreko plantillaren parte, eta pentsa, 8 oraindik behin-behinekoak dira, zuzendaritzak ezezkoa eman dio kontratu iraunkorrak sinatzeari, eta 8 lagun horietatik batzuk honezkero hainbat urte daramatzate lanean bertan sindikatuak emandako informazioaren arabera. Artxandako funikularreko enpresa publikoa da eta Bilboko udalaren menpekoa da. Sindikatuak azaldu du egoera arago doala, esaterako bajak daudenean, egunkako kontratazioak egiten dituelako enpresa publiko honek. Beraz, epaitegitara jotzea erabaki du ELA sindikatuetan. Besterakoetan, geure mugetatik kanpo ere jarri bargera begira. Jakin badakizuelako, Melisa Hurakanak asteartean jo duela Lurra Jamaikan, atzoko egunez, 5 kategoriako zikloia bilakatuta, eta orain Kubara iristea da, egia da, hegoaldeko kostaldera 3. kategoriako hurakana bihurtuta iristen ari dela, baina hala ere, izaera oso arriskutsua izaten jarraitzen duela. Ameriketako Estatu Batuetako hurakanen zentro nazionalaren arabera 2050 km/orduko euri eta haize ufada suntsitzaileak aurreikusten dira, eta Kubak honezkero 735.000 pertsona ebakuatu ditu, bereziki Santiago de Cuba, Holguin eta Guantanamoko eskualdeetan. Beraz, Inigo, adi jarraituko dugu baita ere Kubatik iritsi daitezkeen berriak, hauek azken ordukoak eta 12etan itzuliko gara. Gero arte. Eskerrik asko Garazi Castaño, esan da bezala, 12etan jarraipena informazio guztiari, guk orain Gartxot Unsain Letonaren proposamen musikalekin utziko zaituztegu, Pascal Irigoyenen ama bi sokadun gitarra hori behar bezala sonorizatzen dugun bitartean. Segituan gara zuekin. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Ben Howarden Days of Lantana izango da. Ben Howard aski ezaguna da, artista ingelesa, diskografia luzea duena, eta bereziki esango nuke, gaur ekarriko ditudan konbidatu ia guztien antzela gitarra jotzeko nahiko forma
berezia duena. Aspalditik ezagutzen dut nik, esan ere oso diskografia luzea duela, 2011an okerrez banago atera zuen lehen diskoa, eta geroztik 5 bat lan luze atera ditu, eta baita zenbait EP ere bai, eta benetan lasai entzuteko moduko artista da, niri bintzat izugarri gustatzen zait, bere ahots ere bai, gainera nahiko sari etara izendatu ere izan, hau da, esan nahi dut ez dela artista txiki bat, hemen ikusten ari naiz, Mercury Prize, Ivor Novello Awards, bueno, esan bezala lehen mailako artista bat dela, eta ona ekarri nahi izan dizuet, hain zuzen ere, esan bezala Days of Lantana izeneko kantuaren zuzeneko bertsio batekin. Beraz, hementxe duzue Ben Howarden Days of Lantana, zuzenean. Agatha and I go down to the courtyard singing last year's Sundays in river time. Agatha and I go down to the citadel Sunday, red church bells and the moon on the rise. If you were to tell her the days are numbered, I'd break the teeth in your fake ass smile. Maybe in a rare wind, maybe in a month of Sundays, maybe in a war I would still read the wrong signs. But I don't mind it, being in the darkness, baby. To be by your side, I would walk the Nile twice. Days of Lantana, each saint with a cross and a hammer, radiation of the Charing Cross kind. So we go walking, well, birds at the window talking, jubilation in the faint June shine. Agatha and I go down to the courtyard singing things that graciously came to mind. Gathering the day, some make arrangements, some know the way and they just walk a straight line. Well, Curly's a baker's boy, living through the harvest nights. Turns to me, says something like the world only turns twice. Once for the laughter, once for the memories after. All the rest is just kicking through the weather and the fines. So we go dancing, well, twists, turns and all things fancy. I blame the baker boy, that's what I had on my mind. You in the here now, me in the far far. I'd wait forever if they gave me enough time. Outside walking on, birds at the window talking, iterations of the faint June shine.
Hortzentzun dugu Ben Howarden Days of Lantana kantua zuzenean. Aste honetako bigarren gomendioa Angus eta Julia Stone anai arrebak izango dira hain zuzen ere, euren Chateau kantua ekarri nahi izan dizuet. Angus eta Julia Stone 2010 urtean ezagutu nituen nik, Sydneyen bizi nintzenean bertan nahiko ospetsuak ziren, esan hasiera batean bakoitzak bere bidea egin zuela, baina 2006an anai arreba hauek elkarrekin jotzen hasi ziren, eta esan bezala 2010erako nahiko ospea zutela esango nuke, nik bertan ezagutu nituen, eta gerora mundu mailan ere ezagunak bihurtu ziren. Gaurkoan, euren Chateau kantua ekarri nahi izan dizuet. Take you there. You can go if you wanna go anywhere. I'll take you there. You can go to the Chateau Marmont and dance in the hotel room. You can run with the lights on until we got nothing to lose. We have left him from the ground. We go, never coming down. I don't mind if you wanna go anywhere. I'll take you there. Every day of the week, trying to be your best friend, trying just to figure it out. Whatever you're gonna do, living on the outskirts, trying just to figure it out. Talking like a deadbeat, I just want you to see everything that I can see. Walking in the night sky, I'm always on your side. You were really saving me. Go to the Chateau Marmont and dance in the hotel room. Go to the Chateau Marmont and dance, you got nothing to do. I don't mind if you wanna go anywhere, I'll take you there. You can go if you wanna go anywhere, I'll take you there. Yeah, left it from the ground. We go, never coming down. I don't mind if you wanna go anywhere, I'll take you there. I'll take you there. I'll take you there. Don't be scared of what you don't really know.
Don't be scared of what you don't already know. Don't be alone. Don't be scared of what you don't already know. Don't be alone. Don't be scared of what you don't already know. Don't be alone. Always stand. Don't be scared of what you don't already know. Don't be alone. Always stand. Don't be scared of what you don't already know. Don't be alone. Always stand. Don't be scared of what you don't already know. Don't be alone. Always stand. Don't be scared of what you don't already know. Don't go wasting your time. Don't go wasting your time. Don't go wasting your time. Hortxe entzun dugu Angus eta Julia Stone Anai Arreben Xato kantua. Aste honetako 3. gomendioa Gregory Alan Isakofen Big Black Car izango da. Ego Afrikako kantari eta konpositorea da Gregory, aski ezaguna ere mundu mailan eta nik kariño berezia diot. Horregatik ekarri nahi izan dizuet Big Black Car gaurkoan. Esan gazte zela Estatu Batuetara emigratu behar izan zuela Gregorik eta bertan ezia izan zen eta bere diskografian esango nuke hitzei erreparatuz, ikusten dela ara eta ona ibili denaren herri mina eta esperientzia bere letretan tartekatuta. Beraz gaurkoan Big Black Car, Gregory Alan Isakofen kantu ederra. You were a phonograph, I was a kid. I sat with an ear close, just listening. Was there when the rain tapped away down your face? You were a miracle, I was just holding your space. World time has a way of throwing it all in your face. The past, she is haunted, the future is laced. Heartbreak, you know, drives a big black car. I swear I was in the backseat, just minding my own. Glass, the corn crows come like rain. They won't stay for too long now. This could be all that we know of love and hope. Well, you were a dancer and I was a rag. The song in my head was all that I had. Hope was a letter I never could send. Well, love was a country we couldn't defend. Through the carnival, we watched them go round and round. All we knew of home was just a sunset and some clowns. Oh, well, you were a magazine, I was a plain Jane, just walking the sidewalks covered in rain. Love to just get into some of your stories, me and all my plain Jane glory. Just me and all of my plain Jane glory. Hey, hey.
Hortzentzun dugu Gregory Alan Isakoven Big Black Car kantua. Aste honetako azken gomendioa, kantu berezi bada niretzat, Jose Gonzalezen Crosses ekarri nahi izan dizuet. Bere Benir disko puskako kanturik kutxunena. Jose González ere lehenago ekarri izan dut tarte honetara, okerrez banago, izan ere nire artista kutxunenetarikoa baita. Gainera, aurreko asko bezala, gitarra eta ahotsa besterik ez du behar Jose Gonzálezek barruraino iristeko, eta esan bezala Benir bere lehen diskoa bada gehien entzun dudan diskoetako bat. Historia oso berezia du gainera Jose Gonzálezek, familia argentinarra, Sueziara emigratu zuena, eta bertan biokimikako ikasketak egiten ari zela, musika ere egiten zuen Jose Gonzálezek, eta lehen diskoak izugarrizko harrera positiboa izan zuen, bertan tartekatu zuen Heartbeats izeneko kantua ere mundu mailako hit bilakatu zen, eta gerora musikari bilakatu zitzaigu gure Jose González haundia geroztik 4 disko egin ditu, baina esan bezala niretzako kutxunena lehen ura da Benir izenekoa, eta bertan dago gaur ekarri nahi izan dizuenan kantu berezia. Crosses izena du, eta gaurkoan zuzeneko bertsio bat ekarri nahi izan dizuet. Beraz, Jose Gonzálezekin agur esango dizuet, urrengo astera arte entzule, maiteok, ondo segi eta zaindu zaitezte. Hauxe da Jose Gonzálezen Crosses. Don't you know that I'll be around to guide you through your weakest moments, to leave them behind you? Returning nightmares, only shadows will catch some light and you'll be alright. We'll catch some light and you'll be alright for now. Crosses all over, heavy on your shoulders. The sirens inside, waiting to step forward. Disturbing silence darkens your sight. We'll catch some light, you'll be alright. We'll catch some light, you'll be alright for now. Crosses all over the board. Crosses all over. Entzuleo, 11:22 minutu, Gartxotun zain letonarekin, plazerrez eta gogoz egin ditugu azken minutuak, haren proposamen musikalak gozatuz, baina guk beste proposamen musikal bat ere badu. Gainera, Gartxotek badakit, miresten duen musikari bat, urrengo minutuetan izango dela hemen gurekin, beraz, geratu zaitezte, eta gozatu gure urrengo elkarrizketa akustikoaz. People still, they know you've been broken, repeatedly reminded by the looks on their faces. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Euriari ziela sartu ginen etxe hartat. Zure oroitzapenekin eraiki zinuen erat. Lotxa izahak xapinetan, mustroak kartetan jostatzen. Atzoko ilargiaren arrastuen xerkan abil, baina denbora izoztu eginda.
Euria ari du, errekak gain egin du, eta euria ari duelako sartu naiz etxe hartara. Ondo nago hemen, monstroak kartetan jostatzen ari dira azpian, eta xauak daude armairuetan. Baina ondo nago. Egia da, batzuetan neguan ez naizela ohetik altxatzeko gai. Hotz egiten du, eta ohetik altxatzen banaiz arroketan izoztu egiten zein bihotza. Eta nik, hotz horretan nahiko nuke berotu. Isiltasunaren orbainaren gibelean mundu bat entzun daiteke. Tabarnean, disko bat, Xak izeneko disko bat, eta 6 abesti. Arrailduretan, errekan, izar bat, meteoaz, usaiak eta etxea. Paskal Irigoienek Xak izeneko diskoa ondu du, eta gure elkarrizketa akustikora dator. Ea mundu honen arrailduretara botatzen ditugun boteietako olerkiak topatzen ditugun. Egunon, Paskal, zer moduz? Egunon, untxa. Olerki asko idatzi dituzu eta gero boteietan sartu eta bota? Ez, botellak iago bota dituzu. Esku artean dugu Xak proiektua, diskoaren izena bera, eta nolabait liburu baten tankera fisikoa ere hartzen duen lan bat. Lanak berak ere baduelako ziurrenik lan literariotik asko, musikalitik ere bai, baina hitzetan pixu eta larritasuna dagoela esango genuke. Niri larritasuna transmititu di diskoak. Ados, bai. Kostatzen zata hitzen idaztia oso, hori bai, denbora iniz galditen data hitzen idazteak, harik eta horrek denbora iniz galde egiten data, eta bai, kasuntan hasteko antxatoniz giro orokor batetan idazten diskoko 6 kantu horiek, edo giro berdintxu batetan, edo leku berdinetik hasteko. Nik larritasuna hitza aipatu dut, ez dakit larritasuna den, kezka den, intentsitatea handi bat dago lanean, musikak eta hitzek denek daramatelako nolabait koherentziatik entzulea bere eserlekuan edo dagoen tokian pixkat sustraitzera eta mundua gelditzera, ez? Hortik bizi izan duzuzuk, Goiurik aipatzen zuen sarreran, ez? Ondo nago hori, ez? Baina ondo nago, saguak daude armairuetan, baina ondo nago, eta ondo egon zara, minetik badu, nondik norako diskoa da. Ba, ez daki, minetik badun ez dakit, zumat badien gehiago kantuak idazteko momentuan, edo hasteko bai egia etxan jo dituztela initz kantu horiek, nahiz eta hitzak ezukan, nahiz eta kantuaren astapena bakigukan, nahiz eta melodiarik ezukan gitarrarekin, egia pixkat neguko giroan hainitz landu dutela, edo atxetan, etxean, filma batzuenez, kantu horiek jotzen itean usu gitarrarekin, eta pixkat hola zentzua hartu dute, sustrai pixka dote hortik bai. Gero bai hitzak gehiago hitzen aldetik ez dakit. Kokatu niz pixkat bizin izan lekuan eta hortik pixkat ingurumenari so eta hori absurdo edo irudimen pixkatekin edo hola, baina. Bueno, hitzen inguruan hariko gara sakonago geroago eta Goiurik nolabait helduko dio gure sarraskiari, baina bai, diskoa entzuterakoan sentsazio hori ematen zuen, ez? Nolabait hitzetan pixua handia dagoela, zu gitarra aipatu duzu, eta bada ere nolabait gitarra oso erdigunean duen disko bat, instrumentu gehiago daude, baina uste dut jaiotzetik amaierara ere ideiak oso garbi izan dituzula, edo behintzat gitarrako erdian bizkarrezur behartzuela sentitu duzula agian. Bai, guaiarte iten nina, banilaik ideia bat gitarraekin edo, lehen bailean grabatzen zerbait gaizki, eta gero inguruko guztiarek itzen nuen, eta gitzen dituen beste instrumentu batzu, eta hor jentsatoniz gitarran nian idei hori sakontzea albezein bat, eta hori
garrantzia maitea, eta azken momentuan ikustea zer sartuko zen gehiago, baina gehiago gitarra hautsarekin lantzen proiektu hori. Era berean, soiltasun bat ere badago instrumentalki, batez ere instrumentu asko jotzen dituen pertsona batek sortu duen diskoa izan da. Pascal, ze hemen instrumentu batzuk eta gainera, bueno, nortasun handiko instrumentu batzuk jotzen dituzunak utzi dituzu kanpoan. Bai, ni berez gitarrista niz, beste instrumentu hainitzon kitzen ditut, baina gehienetan ez superhuntza edo gaizkire batzutan. Eta ni gitarra niz gehien laketzen, gehien jolasten, gehien hortan duten denbora gehien pasatzen musikalki. Eta bai, duda batzu izan ditut, adibidez, saxofoi bat sartu batzutan, edo pixkat hitzartze melodiko batzu gehitu. Eta azken finan ez ditut egin. Denboragatik ere, pixka bat, baina ez da izan beste tresna batzuen sartzerik. Diskoak hor hartzen du indarra, ez? Gitarraren eta ahotsaren lan horretan. Baina badira, bueno, zuke gitarrak, mandolina, teklak eta ahotsa sartu dituzu. Baxua Aiande Etxeberri Etxartek eta bateria eta perkusioak Julen Etxeberri Etxartek. Bueno, nolabait, hiruen artean egin duzue lan hori osoki. Eta gerora, bueno, Inigo Irazoki Martikorenarekin egin duzue Atal Estudioan grabaketa, baita Xipa baitan, bueno, Aiande Etxeberri Etxarten etxean esango du, etxeko estudioan edo. Hor ere, ez da soiltasuna den hitza, baina intimitate puntu bat ere nabari da, ez? Etxean sortzen hasi, etxean grabatzen joan, eta gerora pixkanaka, esango nuke, Inigo Irazokirekin estudioan aritzera ere badela oso etxe, eta honek topiko bat eman lezake, baina ez da, badira estudioago direnak, non sartu eta konturatzen zaren grabazio estudio batera etorri naiz, eta Inigorekin estudioak badu etxe tankera puntu bat ere. Bai, bere etxean gira, beraz. Bai. Bere etxea da gainera, bai. Beraz, bai, badu, bere etxean gira, eta bai, polita da. Ni bizikuntza pasatu ditut, fase hori guziak. Gitarra 12 sokadunarekin etorri zara, eta kamine horrekin, G-Series horrekin, ez da? Uste dut horrela izan duela. 12 soken timbrika horrek ere, badu zerbait lan honen nortasunean esango genuke? Bai, gari batez kantu gehiago jazten nintzen 12 sokakoarekin, eta hor disko hontan diren Meteoa, Zusaiak eta Artetan, berdin disko hontako kanturik zaharrena dira, eta horiak 12 sokakoarekin jatzen nintzen. Eta kantu behiagoak beste gitarra batekin idatzen nintzen, folko batekin. Eta bai gero diskoan entzatu nizara 12 sokakoak ez ziren gitarrak, folkak edo doblatzen gitarra elektrikoarekin, eta horrek kojuz moduko bat sekatzen edo horrekin. Hori ere badago diskoan, ez? Folkaren alderik ilunena nolabait akaso, baina badu folketik, badu kantugile, kantautore hortatik, eta gitarra horietan badago, ez pixkat kultura folkia horietatik zerbait? Bai, nik gitarra aritza biziki maiteot, eta folk kantu frango entzun ditut, eta geroztak interesatzen zatela, ez direlek beti akorde simpleak, sol, ge, do, gehiago xehetasun pixka batekin diren kantuak maite ditut entzutea, jotzea, eta nik ere pixka bide hortatik entzatzen ditzen xehetasun batzu gehitzen hasteko jokoan. Zilo beltz, ala iparreko argi, dena emaiten dakot, Zahari otxoekin oiuka itxasaizeari azken argizpiak hausikiz gauari
izar bat ari gara entzuten lan honen 3. Kantua, eta ustut, hemen ere badagoela ez, akaso ideioanekin ari naiz insistitzen Pascal, baina ahotsak eta gitarrak soilik dagoeneko kantua eratzen dutela. Hortik aurrerakoa osatu duzue, entzuten dira hemen, gitarra gehiago, mandolina bat dagoela hortik ere, baina oso kantua sortu zen espiritu horrekin edo osatu duzula diskoa, ez? Bai, entzatu niz, albezain bat, kantua izatea gitarra eta hautsarekin bakarrik. Eta pixkat hori izatea kantuaren fundamentu hori izatea, gitarra hautsa eta gero gibeleko ekoizpen edo gehiketa guztiak hori izatea pixkat apaintzeko, baina ez ere leku gehiago izatea. Horrek ere diskoaren defentsan lagundu egiten du, gaur Luperrik gabe etorri zarazkenean gitarra hutsarekin eta bestiak badira nola baitez, diskoan entzun daitezken abestiak oso egitik ari dira. Bai, gero orain egia ezan xak emaiten dugu, taldean emaiten dugu, azkan aldeetan kontzertuz, eta pixkate kostatzen zate bai pentsatzea hostia bakrik eman barkot, eta Aizu, bakarrik kantu hori egiten entzun nahi zaitugu. 2 kantu izango dira gaur gurean elkarrezketa akustiko honetan eskainiko dizkiguzunak. Zein izango da lehena, Pascal? Ajailduretan. Diskoni lehen, konpasak eskaintzen dizkien kantua. Zoaz gure zeta akustikora, Pascal, eta segituan entzungo zaitugu. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan xak segituan prest izango dugu, 12 sokoien afinazioa baieztatzen utziko dugu Pascal, eta orain bai, Pascalek nahi duenean esango dugu, dena prest daukagun momentuan, emaidazu segundu bat, orain bai, errailduretan nahi duzunean. Erortzen etzauzkitan Burruskak begietan Somatitzaren goroetan Xakur beltz bat ondoan Nahasi zauku tropan Suarmila eta ejabia hoan Tagun jendearekin batera Iparreki alderat Aien multzoaz babesteko Gure eskuak batera Ajoketan izozturik den Bihotzaren txeka Tagu iguzkiaren azpitik Iparreki alderat Eguna mendian gibelean iragaiterat Atzoko ilargiaren arrastoen txeka Paretetan goraka Doi eskapigira Urkiondoak mainatzen ejekan Tagun jendearekin batera Iparreki alderat Aien multzoaz babesteko Gure eskuak batera Ajoketan izozturik den Bihotzaren txeka
Tagu iguzkiaren azpitik iparreki alderat. Eguna mendien gibelean iragaiterat. Atzoko ilargiaren arrastoan seka. Olerkiak utziko ditugu mundunen ahaiduretat, botatzen dugun boteiletan. Olerkiak utziko ditugu mundunen ahaiduretat, botatzen dugun boteiletan. Olerkiak utziko ditugu mundunen ahaiduretat, botatzen duen boteiletan. Olerkiak utziko ditugu mundunen ahaiduretat, botatzen dugun boteiletan. Hementxe gaur Xakek Pascal Irigoyenek eskeniko digun lehena, segituan izango dugu gurekin berriro elkarrizketa setean, utzi lasai gitarra eta mikrofono, horre, gitarraren kutxan kokatu dugun DPA mikrofono hori ere, kable hor zintzilika utzi diogularik, lasai lurrean utzi eta badatorre berriro ere gugana entrevista sete honetara Pascal Irigoyen. Hemendik gure txatean ere Pascalentzako eskuminak eman dizkigu Gorka Santestebanek, han Pontevedran kointziditu zenutela. Eta duela gutxi gurekin Jurgik izara izan genuen, zurekin, belauntzi abentura horren bide lagun izan zena, ark kontatu zigun, abenturaren bere bizipena nolabait, baina zuk ere zurea kontatzen nahi genuke. Pascal, ze izan zen, bien arteko burutapen bat, orain behar du izan, orain egingo dugu, eta danba. Bai, Jurgirin zonanako ideia hori, arek bazien aspaldian ideia hori Lapurdiko Baionatik Galiziako Baionarat bira bat egitea itxasuntziz. Eta berriz eipatu nakon idea hori, eta motibatu ginen hori, pasaden udan egiteko. Eta ez dakit eksperientzia biziki polita, aski lasaia ere gehan eguneroko batetan aski lasaik eginen baginan gure jutina tipia, adibidez, jeiki itxasura joan, gero konzertua, ez dakit aski, momentu politak, goroa. Arke, ari ere galdetu genien, baina eman zuen bideak komposiziorako, eman zuen kanturen bat belontzi abentura hartatik ekartzeko, ze uste dut, ontzi gainean gitarra ateratzea etzela bat ere ideia ona edo erresa izaten, ez? Ontzi gainean beti berzen pertsona bat bajaren atxikitzeko. Beraz, gutediko bat usu hortan ari zen, eta egeran ontzi gainean ginelarik gehiago kanpoan ginen, edo algerki mintzo, edo ez dakit, giroa gehiago hortan zen. Gero, ez gira joan ere, bizpairu egun segidan gelditu gabe itxasorat beti tenituen 6-7 horan, eta gelditzen ginen gero portu batetan. Beraz, ondotik bazen denbore gitarra ateratzeko.
Haizeak egin du bere bidea. Lili bat ahipuskan darka. Eta kidura gure beitartetan. Ari gara entzuten diskoaren bigarren kantu dena, Errekan, eta hemen ere hasten da nolabait antzematen diskoaren beste ezaugarrietako bat, eta bada diskoa oso disko koherentea dela, oso disko atmosfera berekoa dela, baina musikalki bai bilatu dituzuela pixkat dinamikaren mugak, oso biluzitik espazio askoz energikoagoetara edo, pixkal, ez dakit hau autu musikal soia izan den edo kontzeptualki ere bazegoen pixkat bi polo hauetan egoteko intentzioa. Bai. Edo izizata baita ere Julenta Janderekin beti maite dugula ere maite dugula olako kantuak, jena behitu maite dugula migoera, jausteak, kontrasteak kantuetan, ez beti ber intentsitatean gelditzea gauzak. Baita proiektu honetan, baita beste proiektu frangoetan, hori bai gustuko dugun zerbait dela. Eta bai, hasten aipatu dugu kantuak nahiko biluziak zirela, edo elementu, gitarra, baso, bateria, hots egeran, nahiko folk geldituz hori bai, eta gero batzutan erritmo gehiago duen txartukira bai sartzen. Amalau minutu dire guerdiko amabietarako, oraindik Baxkalek beste kantu bat eskeniko digu, eta gainera lehen galdetu diot meteoaz izango dela kantu hori, baina demora pixka bat hartu nahi nuke letretan murgiltzeko, gero nolabait estutasunetan ez ibiltzeko, ze asko dago hemen ere aztertzeko, eta ondo baderitzu Goiori sarraskian murgilduko gara. Bai, noski? Sarraskia. Esan bezala, nik letren inguruko galderak egingo ditut, eta disko entzuten ari nintzela, topatu ditut loturak ez, Errekan abestian, izpi koloretsuak dantzan, hautsontzi loratuan, izar bat abestian, azken argi izpiak, hausikiz gauari, arrailduretan, tagu eguzkiaren azpitik. Meteoaz, ene gainean argiak jotzen du, hau da, argiari denbora guztian erreferentziak egiten dizkiozu, edo abesti gehienetan behintzat hori agertzen da, baina gero, badaude beste kontzeptu asko, izotza, gauaren iluna, itzalak, negua, euria, pixka bat agian, ilunera eramaten gaituztenak, ez? Esango zenuke diskoa, nondik gertuago zaudela, argitik edo ilunetik? Ilunetik. Ilunetik gertuago zaude. Hala ere, begira, argiari referentzia ugari. Begira, ilunetik, nere hurrengo galdera ere pixkat ilunetik joango da, ze, abesti batean diozu, eta suak pizten ditut mendietan, gauaren ilunean argi dezaten zeruan, zu ziren lekutik ikustitzazun, jakin dezazun, eta iruditu zait, heriotzari buruz idatzi den abestirik ederrenetakoa, eta gero pentsatu dut, tira, agian ez da heriotzari buruzkoa, eta hori niri iruditu zait, beraz, horren inguruan galdetu nahi dizut. Hemen badago eriotza bat eta badago dolu bat, ez da? Bai, eriotz bat edo eriotzei buruz. Eriotzak gertatzen dira eta begertatuko dira, hori zikola. Eta pixkat galtzen ditugun pertsona horiek beti gure baitan direla edo beti keinu batzuetan dauzkigutela. Eta eriotza bizitza finitzeko manera bat da, edo gero beste manera batez ere batzutan urjuntzen gira jende batzuen gandik, eta batzutan oraindik presente ditugu ere distantzia edo ahemanak moztu edo beti gure baitan agertzen dira momentu batez, eta pixkat hori du referentzia. Ederra iruditu zain abestia benetan, ez zorionak. Jarraituko dut aurrera lehen, absurdoa hitza ipatu duzuzuk, eta absurdo horretan, ez dakitagian, monstruak kartetan jolasten ohe azpian pixka bat absurdoa izan daiteke, ez? Nondik dator irudi hau?
Piskat, elburian blonekin hitzak idatzi ginetalik, entzatzen ginen hitz batzu do augen begiradatik ez dakit, augen referentzia batzuekin idaztea, eta diskortan ebazien olako gauz, olako momentu batzu, olako gauza batzu entzatu ditut ere batzutan, aurtzaron adibidez beti, ez da gitziak nik beti bat duran ez, kriston suge bat oa azpian gare batez, beti eran suegin azpian ez anakondarik izkutatua, eta piskat hortik, piskat momentu hortaik, eta Osondo, eta nola, etxea izeneko abestia daukazun, lehen aipatu dugun abesti hori, ni galdetu nahi nizuke, zure etxea, zure bizitokiaz gain, non sentitzen zaren zu etxean? Lagunekin izalaik, Donibane garaziko ostatu batzuetan, eta gero, ez dakit, lagunekin izalaik, tximpliki bai, lagunekin izalaik. Osondo. Aipatu duzu oso etxetik, zure bizitokitik sortutako diskoa zela, hor bazeuden eta badaude gero galdetuko izkizudan ez, bai natura referentziak eta baita koordenadak iparrekialdea, iparra, itxasotik, baina etxea ere oso presente dago. Aipatu dugu etxea kantua, baina usaia kantuan ere bazaude, batzuetan neguan ez niz etxerat itzultzen. Badago nostalgia dosi bat hitz hauek egiterako orduan, hain negutiar irudikatu duzun imaginario horretan? Ez dut uste nostalgiarik baden hor. Ez dakit, mintzatu niz, hor kondatzen duztan gauzak, batzutan itaz mintzuniz, batzutan beste pertsona batzutaz ere, denak hor hartu ditut, denak kantatu ditut lehen pertsona, baina gehiago ingurumen bat aipatzen dut. Hene, ez dakit. Hene etxe xilotik begira, baina nostalgiarik gabe ez. Topatu beharra badago, etxera itzulerak, etxearen inguruko osnarketak, aipatu dut ez, joate hori, iparrekialderantz, indarra handi hartzen duen esaldia da. Ez dakit, beti irudikatu dudalako hitzetan lauko ordenadekin jokatzen dugula asko, ez, iparra edo egoa, edo kia edo mendea, eta esaldi horrekin indarra handi hartzen du iparrekialderantz aipatzen duzuen, iparra gero ere berriro agertzen da. Badago nola baitor non kokatua, zer kokatua? Ez emeste ez. Iparrekialdea, pixkaten etzat egunaren aurkako norabidea da. Eta pixkat hortako aruntz dueteko xedea zen, banan. Pixkat hori. Ekialdetik heldu bali mandari guztia, bere kontra joanen gira, eta berriz gau, saiatuko gira gauera txartzen, edo pixkat hortik zen gehiago. Zederra, ze hau. Entzuleok 8 minutu eguerdiko 12etarako segiton bigarren kantua eskatuko digu Paskali, baina badakite, duela aste batzuk hitz egin genuenean elkarrizketa akustiko hau kokatzeko, dataren inguruan aritu ginenean kontzertuak ere buruan bazituela, eta nolabait xak ikusteko aukera izango dugula. Bai, viajatxean, osteguna, Iruñako zaldiko maldikon hariko niz. Zeleku ederran zaldiko maldiko, Bai. Eta segitasmo ederra ari diren gauzatzen bertan, bai. Bai. Hori han, eta... Entzuleari gonbit hori gozatuko diogu. Arratsaldeko 8etan da kontzertu? Bai, 8etan. Iruñako zaldiko maldikora horbil zaitezte xak ikustera. Bertan, gitarrarekin hariko zara, bandarekin hariko zara, gitarra eta luperra, ze puntutan? Bakarrik hariko niz, eta gitarra luperra batez ere, bai. Ez dut horreinik dena erabakia, baina prinsipioz ondoan diren tresnak maletan atxikiko ditut. Guardik 12 dira horrek esan nahi du, nolabait, 24 eta 8, 12 ordu bat dituela oraindik Paskalek buruari buelta batzuk emateko. Paskal, zein izango da, lehen aipatu du nik, meteoa, zerbait kontatu nahi diozu entzuleari, joko duzun kantonen inguruan? Ez. Entzun dezatela. Ba, eta nik ere nahiago dut, ez dakit, bakotxak arzeintugu, bakotxako lerzeintugu hitzak, eta kantuak, eta filmak, eta nahi edo liburuak bakotxari ditu bere referentziak, eta nahiago tutola utzi ere bakotxak ardezara nahi dira. Zoaz gure set akustikora, Paskal.
bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, berriz ere 12 sokaduntak minoria afinatzen ari da Paskal Irigoyen, eta segituen eskeniko dugu Meteoaz, esan da bezala bere lanontatik Xak proiektuaren Xak izeneko diskotik, eta bihar entzungai izango duzuena, hain zuzen ere, Zaldiko Maldikon Iruinen proiektu ederra, ostegune iluntze gau horietan egiten dutena, pixka bat Iruinen ere euskararen eta euskarazko kulturaren gotorleku txiki bilakatu den horretan. Uste dut Paskal prest daukagula, beraz, Meteoaz, nahi duzunean, Paskal. Eguna ari du gauak oino galdu du ene gainan argiak jotzen nu eta nik ez du nahi atzartu. Negua ari du Simurrak izoztu Zure aldean ilargi bat duzu Atzojetan nahi nuke berotu Euria ari du Ejekak gainditu Gure baitan nola gelditu Jaitzapenak urak eraman ditu. Hortxe Paskal Irigoyenen bigarren kantua, honekin agurtu egingo dugu, Paskal, mila esker gaur gurera hurbiltzeagatik. Eta nahi duzun arte, bihar Zaldiko Maldikon ikusgai izango duzu entzuleok, eta guk ere, Eguerdiko 12:00 2 minutu hauen faltan, agurte egingo zaituztegu. Informazioaren txandorain, hementxe naiz irratien bihar, bueltan izango gara, bigarren kafea hartzeko goizeko 10:05, Goiuri, bihar arte? Bihar arte. Eneko hortxe kamaran izan dugu, eneko, bihar arte, eta Mai Gorostia ere bihar gurekin izango du hemen entzuleok, bigarren kafearen 1048 osatzeko. Zaindu asko eta bihar arte. Keep calm and bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere